Kaixo, arratsaldeon guztioi, pantailaren bestaldetik guri begira eta guri belarriak irekita jartzera animatu zareten guztioi. Eta, bueno, hemen gaude, Cybernetics of the Poor, tutorialak, ariketak eta partiturak erakusketaren harira antolaturiko programa publikoaren bigarren saio online honetara, formato berrien esplorazio honetara, alegia. Eta, bueno, gaur nik uste dut egun berezia dela, besteak beste, bienan biziren oinatiar bati elkarrizketa... Bilbotarra barkatu. Ama oinatiarra, baina ni bilbotarra. Ama oinatiarra, beti, herritara joateko tendentzia dukagu eskaldu. Hombre, klaro, aietz. Oie, balorean jartzera, oza, horreak inere arteira. Arratsaldeon, Arantzazu, Zaratxaga. Eta, bueno, aipatu behar da, bueno, hain zuzen, Cybernetics of the Poor proiektu hau, ez, Donosti eta Bienaren arteko hartu eman honetan, ez, hibridazio honetan, ibiri garela bi urteak, hain zuzen, Arantzazu, Bienan ezagutu duela, mintegia antolatu denean, Cybernetics of the Poor-en mintegia antolatu arte akademian, eta nio anekien Arantzazu handi zebilela, akademiaren ondoan, ez, bueno, edifizio berberean, eta orduan, bueno, mail bat idatzi nion, eta han ezagutu ginen, eta, bueno, gaur, plazerra da, gurekin ikitzea, ba, gai hau eta azpiskat solasteko. Eta hitza pasatu, bueno, elkarrizketara pasa horretik, ba, pixkat, baitare, pantailaren bestaldean zaudetunok, jakituko, pixkat, laburki, beti izaten dut kurrikuluna irakurtzea ez dela nire fuertea, baina, bueno, uste dut, nota batzuk argigarriak izan daitezkela, beraz, Arantzazure buruzko, ba, hori, irakurri egingo dut, Arantzazu Zaratxaga, Bilbon jaioa, filosofian doktorea, Alemaniako Karlsruhe Arte eta Diseinu Eskolan bere hori doktoratu zen, da bere tesia izen oso luzea dauka, 2019an argitaratu zen, eta gaur egun doktoratu ondoko ikertzailea da Bienako Arte Akademiaren filosofiarekin eta zibernetikarekin zerikusia duten gaiei buruzko eskolak ematen ditu Bienako eta Alemaniako hainbat unibertsitateetan. Bere proiektu filosofikoa filosofia matriziala garatzea da. Gaur egun sistema itxier epistemologia eta medioen barne munduaren ontologia prozesala aztertzen ditu. Eta, bueno, ulertuko duzuen bezala, pixkat, bueno, ja kurrikuluna berak ez, emate ditugu aditzera, zergaitik, ez, elkarrizketa hau, ez. Hain zuzen, bueno, Cybernetics of the Poor guztionen barnean, ez? Akizuen ez, erakusketa, duda honetan, augustuak oiteri arte ikus dezakezuen erakusketa, ez du erakusketa jasotzen zibernetikari buruzko materialak edo artelanak, baina, bueno, bain hola bait, erderaz telon de fondo, edo, bueno, hartzen du labia puntutzat zibernetikaren garapena, ez? Gaur egunera arteko garapen hori, eta, bueno, analizi horretan diardugu, ba, azken urteetan, lantegi eta ez tabaia ezberdinetan, ez? Orduan, bueno, ni irutzi zitzaidan lujo bat eta placer bat, eukitzea Arantzazu, pixkat, a ber, ni uste dut, zibernetika agian munduko beste leku batzutan ezagunagoen terminoa dela, eta, bueno, bere referentziatazuna zuzenagoa, baina gurean pixkat, batzutan pixkat, ez dakigula, pixkat bere historia edo bere oinarria, orduan, pixkat nire asmoa zan, asmoa, horrek ez du zan nahi, konbertsazioa nora juten dan, pixkat hortan, hortik abiatzea, ez, zibernetikari buruzko konbertsazio batea. Beraz, hori izan da, hemen, lehenengo galdera, Arantzazu. 1946-1953 bitartean, Josia Meizi fundazioak babestuta gertatu ziren disiplina eta zientzien arteko mugak zuntzitzen zituzten mintegi eta konferentziak. Meizi konferentzez izanarekin ezagunak izango dira beranduago. Eta nolabait, zibernetikaren zorrera hemen kokatuko luke historiografiak. Zer gertatzen da? Zertaz hitz egiten da eta konferentzia edo izketaldi hauetan? Nortzuk hartzen dute parte? Bai, bueno, lehen bailen ere eskerrak eman, oso pozik nago hemen egotea zuekin, eta, bueno, ba, ikusiko dugu. Bueno, hori eskerrak eta gero,
Bueno, bai, Macy konferentzia, osea, zibernetikaren jatorria, Macy konferentzian hemen dokagu irudia. Esaten nuena, osea, zibernetikaren hasiera edo jatorria Macy konferentzian kokatzea oso egoki iruditzen zait. Ze orokorrean bebait pentsatzen da, orokorrean historia honen hasiera Norbert Wiener ira argitaratu zuen liburu baten, liburu batekin kokatu egiten zan. Osea, Norbert Wiener, hemen daukago iruditxo bat, bera dago uste dut hemen eskinan, bigarren irudian, bueno, Norbert Wiener zan matematiko bat, eta 1948an argitaratu zuen liburu bat, deitzen dela Cybernetics, Control or Communication in the Animal and Machines. Osea, zibernetika, kontrola, gero hitz egingo dugu, zer esan duen kontrola, zibernetika sistema baten, baina, bueno, zibernetika, kontrola edo komunikazioa animalietan eta makinan. Liburu hori, osea, historiografia baita zaten hori, liburu hori da sorrera edo jatorria, osea, zibernetikaren jatorria. Baina liburu hori izan zen, idatzi egin zen 1948an, eta Macy konferentziak hemen irudian daukazuen bezala, azten dira 1946an, 1953 arte. Eta nire ikuspuntutik, eta ez bakarrik nire ikuspuntutik, baizik eta beste media edo komunikazio teorian lan egiten duten pertsonalitate gutxien dan, osea, zorrera, osea, historianen zorrera, Macy konferentzia, zibernetika Macy konferentzian sortzen da. Ze Macy konferentzian, osea, zibernetika da pentsakera berri bat, Macy konferentzian zerbait berri bat gertatzen da, ez? Eta orduan, bueno, zer dira Macy konferentziak eta Macy konferentzia dira baiozia Macy fundazioaren zuzendaritzapean antolatutako konferentzia batzuk, ez? Macy konferentziak hasi ziren 1941an. 1960 arte. Eta zein zen helburua? Ba, zientzia eta disiplina desberdinetako komunikazioa garatzea, hori, hori ulertzen duguna gaur interdisiplinarea, eta beste helburu bat zan, zientziaren batasuna berreskuratzea. Ze arlotan medikuntza, neurofisiologian, eta osasun mentalaren arloan, hori oso interesgarria da. Ez? Nondik datorren Macy konferentzia hori. Eta presidentea, daitzen dela Frank Fremont, neurofisiologo bat zen, neurofisiologetik dator, eta bera bebaita zen munduko federazioa, oza, osasun mentalaren munduko federazioaren presidentea. Eta zentzu horretan, oza, pentsatu 1940, neurofisiologian arteko interdisziplinario, oza, disziplinario, disziplina desberdinetako komunikazioa garatzea, eta ja hor, neurofisiologia gai oso garrantzitsu bat zan, eta zan, erabat burmina, organo bat bezala, ulertzen zala, oza, esan gure, inguruneko estimuluei erantzuten egiten duela, eta gero beldestalde batetik, sistema oso komplejo badela, bere zarera, zare estruktura horrekin, ez? Eta hori da, fundazioaren deskribapena. Bost urte geroago, 1946, Frank Fremont, presidentea, neurofisiologoa, esaten dio McCulloch, da beste neurofisiologatun, gonbidatu talde zientifiko batzuk gai bati buruz eztabaidatzeko, eta zein da gaia? Gaia da, giza buruaren, funtzionamenduaren, zientzia unibertsal baten oinarriak jartzea. Eta batez ere, elektroniko adaptatore zientzia horretan garatzea. Osea, helburua 1946an ja zan adimen artifiziala garatzea. Nola funtzionatzen du gizaburua, eta zelako struktura dauka, eta nola neurri aldugu goza hori, ez? Eta orduan, bueno, Makolok, ba, hartzen ditu jende desberdina, eta hemen daukagu, ba, ze jende parte hartu zuten, ez? Eta, klaro, oso neuro orientatutako konferentziak izan ziren, baina azken partean ikusten duzu, eta jendea parte hartzen zuen jendea, zan antropologoak, daukagu Margaret Mead,
Gregory Bateson, daukagu matematikoak, daukagu soziologoak, daukagu psikiatrak, daukagu psikologoak, daukagu matematikoak, daukagu fizikoak, zan benetan, da, disiplina desberdinetako jendea elkartu zuela, eta Margaret Mead esan zuen, bueno, eske hemen gauza berri bat sortu egin da. Azo, ideia zan hori ez, adimen artifiziala ez, hola, elburua baizik eta gizaburuaren funtzionamendu printzipio universalak, baina azkenean soziologoak, antropologoak eta jende esparru oso desberdinatidik elkartu ziren, eta Heinz von Foster esaten zuen bezala, zibernetika, bueno, zibernetika pentsakera berri bada, ez? Pentsakera berri bat sortu zen, hizkuntza berri bat sortu zen. Antzazu, igual bigarrengo galdera kasi irutu zait erantzun egin dezula, baina nahi bat zu botaingo izut eta jarraitu ez denai eten zure fluxua baino. Bigarrengo galdera pixka zan nahi zuzen, konferentzia hoen jasoketetan, de hecho, hemen daukat liburua jasotzen dituena, dara olako totxoa. Bai. Osa, adibidez topatzen diren terminologiaren artean, osa, feedbacka, kontrola, informazioa, bueno, komunikazioare bai, eta horren inguruko eztabaida eta argudioak, ez? Nire galdera zen hori, zeintzu ziren jaio berria zen zibernetika honen printzipioak, zeintzu dira, ez? Edo nondik eratorriak dira printzipioak, igual erantzun duzun parte batean, ez? Baina, baina gustatuko litzake pizkat gehiago sakontzea, printzipio horretan ze oso garrantzitsua da, hemen daukazuen irudi honetan Messi konferentzen, eta, a ber, hemen irudian daude pertsona desberdinak, oso Gregory Bateson dago hor, Heinz von Foster bigarre hemen. Bueno, gauza detaile bat oso garrantzitsua, Alan Turing, Einstein eta Bertrand Russell gonbidatu egin zituzten eta ziren joan. Baina beste guztiak, kapo guztiak zientziaren buruan eta generazio, konputazio gazte inguruan hortz ezagaren danak, ez? Eta hemen ikusten dugu bigarren irudian, oza bigarren hemengo lehenengo pantailan, baina erdien dagoena da Heinz von Foster, bera zan fiziko bat, eta oso garrantzitsua da ze fiziko hori, oza makolok gonbidatu zuen fiziko hori, eta fiziko Heinz von Foster arduratu zen azken finean bere bizitza guztian zibernetika printzipioak epistemologia, oza epistemologia zibernetiko bat eraikin zen. Ez? Oza, pentsakeri berri horren fundamentuak egiten. Eta zein da ideia nagusia? Zein da pentsakeri hori? Zebaita Glasswell esaten du, cybernetics is a way of thinking. Da, pentsakera modu bat, mundua eta prozesu komplejuak ikusteko modu bat. Eta hemen zein da, ba, Heinz von Foster egin behar zuen konferentzia guztiak transkribitu, eta berak eman zion titulo hau, ez? Circular causal and feedback mechanisms in biology and social systems. Eta zirkulazioa hitz egiten, igual argazki horren izaera esoterikoa edo ironikoa ez da gizerta, baina bat ematen dute horako espiritista talde bat, ez? Bai, zezinio bat egiten ari direla, hori zirkularidade metaforiko horretan, ez? Eta zer esango nahi du, kausalitate printzipio zirkularra. Kausalitate printzipio zirkularra zan ideia bereziena konferentzia horretan landu egiten zuena. Zer esan nahi du kausalitate printzipio zirkularra? Ba, kausalitita printzipioa esan gure dut, kausa ondore, zergaiti ondore relazioa ez dela linearra, baizik eta zirkularra dela. Ez? Eta ideia horrekin, prozesu konplexuak, baita sistema biologikoetan eta sistema biologikoa eta gizartean portaera azaldu egiteko. Ez? Ze, osea, eskema eta logika linear bat ez ditu prozeso konplexuak azaltzen. Eta orduan beste modalitate bat egon behar da sistema konplexuak azaltzeko, ez? Eta orain bigarren irudian, ideia hori eta desberdintasun hori azaltzeko, ba beste irudi badaukagu. Hori da. Zibernetika printzipioetan oinarritzen den sistemak ez trivial makinak bezala izendatzen dira. Ez? Osa, hau da definizio hau, edo deskribapen hau da Heinz von Foster, hori, fizikoa,
titulu hori de kaus artikulak eman zion Amesi konferenari, eta beraz aten du, zibernetikan printzipioetan oinarritzen den makinak edo sistemak dira ez trivialak. Eta dira informazioan oinarritzen direnak. Eta orduan, horiek desberdintzen dira trivial makinarekin, ez? Eta hemen trivial makina dira linearrak. Interesgarriena dena, eta ez bizaten dube baita, trivial makinak beti portaera edo konportamentu berdina dauka. Ez dira aldatzen. Daukate bakarrik bi balio. Esan gura daut, emaitza, eza, i, beti hasieraren balioaren arabera izango da. Beti. Ez? Eta honen adibide bat, adibidez da, erloju mekaniko bat. Ez dela aldatzen. Eta berdin da ze ingurunean kokatzen da. Ez da totalmente hori, ingurunea ez du kontatan hartzen. Eta dira totalmente predizibles. Osea, esan gure dut, beti dakizu zer gertatuko den eta bi balioa dituzte. Horren aurrez, daukagu zibernetika printzipioen oinarritzen den sistemak edo makinak direla zirkular logika horrekin. Ez? Hauek bebai determinatuak zehaztutak izango dira, baina ez bi baloretik, baizik eta balore edo balio gehiago dituzte. Daude beste bai filosofat batzuk, bueno, filosofo bat edo autore bat, Gotthard Kunte deitzen dena, eta berak hitz egiten du polibalente, oza, balio askoren makina eta sistemei buruz. Ez? Sistema hauek, ez trivialak, azkenengo edo emaitza, ez da hasieraren balioaren arabera, baizik eta sistemaren barruko portaeraren menpe dago. Osea, hauek zehaztetzen dira, determinatuak dira, baina ez hasieran emandako balore bat, baizik eta beuratako eure konportaera edo hasiera propio, osea, berea, ez? Eta barruko da, dira, hiru edo balio gehiago dituzte. Azkenean nolabait ezustekoa den hori, ez? Horren integrazioa jakintzaren alorrean, ez? Nola kontutan izan ez dakizun hori edo ondori ustatuko den hori. Hori da, gero beste bat ahaztu egin zaidana, makina hauek edo sistema hauek ez direnez linearrak aldaketak nabartzen dituzte. Eta prozeso komplexuak nabartzen dituzte. Esbi, da zan beste autore bat badaita Messi konferentzian partatzen zuela, eta bera homeostasis ideiaren edo autoorganizazioaren ideia sakondu egin zuena, berazkenean definitzen du zibernetika disiplina bat makina eta sistemein prozesuen jokaera azaltzen duela. Nola aritzen da sistema bat? Zer gertatzen da hemendik hau sartzen badiozu? Eta sistema bakoitza bere logika bakarra dauka, ez? Eta ideia hori sakontzeko daukat beste irudi bat, eta da zuke esaten zuen hori. Ezustekoa, hori, kontutan hartzen duela. Hemen daukagu, hori, ez trivial makina baten diagrama bat, bueno, irudi bat, diagrama bat, eta gero hemen, hori, black box ezagutzen duena, ez? Osa, black box irudi hori. Da, sistema internoa, barrukaldea, bere logika daukana, eta horren arabera daukagu erantzun bat, edo ez. Bueno, hasiko gara hemen itsasontziaren metaforarekin. Itsasontziaren metafora oso interesgarria da, ze kibernetikos grekeraz dator. Eta kibernetikos esan nahi du lemazaina. Ez? Osea, lemazaina. Eta Platonek erabilizuena baita hitz hau bere estatu dialogotan gobernatzaileen figura azaltzeko metafora bezala, ez? Osea, politika dimensioa kibernetikos figuran badauka. Eta Norbert Wiener, termino hori hartu zuena, bazekien. Ja? Osea, zibernetika ez da bakarrik termino tekniko bat, baizik eta politiko komponente bat dauka, ez? Eta hori be oso interesgarria da. Galdera da, zer egiten du lemazaina? Regulatzen du, kontrolatzen du, agintzen du, zer egiten du, ez?
Eta orduan, eta hortzen hasten dira eztabaida desberdina zibernetika inguruko autoretan baita desberdinetan, ez? Eta zentzu horretan gustatuko litzake hori ez, irudi hau aldak azaltzea. Bueno, daukagu itxosintzian, ez? Eta itxosintzian daukagu hemen Solbert, gena, eskerrik asko, kapitaina. Eta kapitaina da bete beharrako balioa. A ber, itxasontzi baten gaude, 3000 iparraldera. Kapitaina da komandoa, ez? Esaten duena noiz, osea, norabidea. Isbert da ze puntutan dago sistema, non gaude. Non gaude itxasuan, ez? Eta 3000 ara. Gero, isbert, osea, non egoera transmititzen du hau lemazainari diferentzia bete beharrezkoa 3000 iparraldera eta non kokatzen zaren diferentzia hori. Diferentzia hori murriztu egin behar da. Eta diferentzia hori 0 izan behar da. Ez? Eta lemazaina diferentzia hori hemen regulatzen du eta horren arabera esango du, bueno, behar dugu energia gehiago edo behar dugu energia gutxiago. Ze hemen abatalia energia figura da. Ez? Eta barkatu, zer da energia figura? Hau, nola da, euskeraz abataria? Ah, bai, bai, bale, ulertzen dut. Energia etorri behar da. Bai. Oso dut dena informazioa nola transmititzen da pertsona batetik bestera. Baina kapitaina esaten du hori komandoa. Lotze, oza, izber da non kaude, non dagoen, non dago, itxasontzia ze puntutan da. Eta desberdintasun hori, diferentzia hori, lemazaina erregulatzen du, eta horren arabera esaten du, bueno, bihar dugu energia gehiago edo gutxiago. Hau da, sistema hau ez du osatzen kapitaina, izbert eta lemazaina eta bestea. Osatzen duena sistema hau da transmisioa eta relazioak leku batetik bestera. Hori lehenengo puntua eta bigarrena, garrantzitsuena, halako sistema konplexuen zibernetikaren printzipio lertzeko, ez da itsasontzia ingurune baten dago. Itxasuan dago. Ekaitza bat baldin bagator, diferentzia asko handia izango da. Itxasua bare baldin badator, badagor, energia gutxiago behar dugu. Ez? Eta horrezagatik, dira, zibernetika sistemak itxiak informazinorako eta open. Irekiak. Irekiak energiarako. Eta hemen, azpian diagrama, azkenean diagrama hori da, oso interesgarria da, ze orain ulertu aldugu diferentzia kontrola eta regulazioaren diferentzia. Eta, azken finean, edo hemen itxasontzian, itxasontzi hau, regulatzen duen edo kontrolatzen duen faktorea ez da kapitaina, ez dago nagusirik, baizik eta diferentzia. Osa, regulatzen duen eta zehazten duen printzipioa sistema baten da bere desberdintasuna ingurunearekin. Osa, periferiak, margenak eta entropia, azken finean. Este eta Heinz von Foster esaten duen bezala, elemento bakoitzak balio berdina daukate. Ez da nagusi bat esaten duena dagoela hasieran eta esaten du bai 3000 iparrara. Berak esaten duena berdin da garrantzitsuena eta definitiboa funtzionamendu eta organizaziorako printzipio honetan da desberdintasun hori. Eta horregatik sortzen da lupa, feedback, eta hemen daukagu bigarren irudian daukagu hemen input bat urekin eta X hori, bigarren X ikusten duzuena da desberdintasuna. Eza, hori esan nahi dut, hori termostatua, termometroa etxean daukaguna, regulatzen denean. 20 graduak heltzen direnean, ez du funtzionatzen gehiago. Ja badago, sistema hori ez da existitzen gehiago, oza, hil egin da edo ja ez du beharrezkoa gehiago. Baina diferentzia dagoen bitartean, ingurunarekin egoten denez, diferentzia bat sortzen da, eta hori da berriz datorrena. Oza, gauza diferentzia hori murriztea. Eta murriztu arte beti egongo da lupa datorrela hueltan. Ja? Osa, zangurdu dut hemen itxasontzian, 3000 iparrera, eta azkenean lortzen da 100.000. Ba, lupa da 200.
Claro. Zero arte, erdu arte. Eta horrezegaitik azkenengo gauza da, sistema itxian, rekursiboak eta baturan eta marela esaten duen bezala autopoietikoak dira, ze diferentzia sistemaren partean dago, sistemaren barruan dago. Osa da, sistema regulazioaren printzipioa, funtzionamendu eta organizazioa zehazten, osa, bari, determinatzen duena. Osondo, igual asunto guzti honi bizkat izara edo kontestu politiko bat eman aurretik bai bizkat pentsatu da neukena da hori, ez jazuk aipatu dituzu, Margaret Mead eta Bateson, ah. Gregory Bateson, antropologoak, direla neri behintzatola jende guztien horren artean atentzio gehien eman zidatena, ez, bere garaian. Eta horrekin hori, ez, badirudi ematen duela momentu batean, ez, zientzia sozialek nahi dutela nolabait zientzia fizikoek momentu horretan daukaten rigorea, ez, bere ganatu, ez, edo badagoela hor, osea, nolabait zientzia gogorrek lortzen dutena beraien terrenoan aplikatzeko zera bat, ez. Ordu pixkat, nahi basu, oraindik maila teoriko batean, zer da, oze, zer ondorio estatzen da guzti honen aplikazioa giza zientzietan. Nik pertsonalki uste dut Margaret Mead eta Bateson ez zutela hola helburua giza zientziak natur zientziara hurbiltzea. Zan nik uste dut 1940, 1950 krisi handi bat egondala zientzia inguruan eta giro bat dagoela. Osea, eta da sistemiko, teoria sistemikoen buruz. Ez? Osea, Margaret Mead eta Bateson epistemologi sistemikoarekin lan egiten dute. Ez? Eta sistema beti da relazioak, interazioak, osea dago azalpena oso polit bat, ez? Esaten du Bateson, bueno, hemen daukagu bera epistemologoa da, ez? Bera interesitzen da pertsonak edo bestela gaizt, alma, nola da? Arimak. Arimak, nola, arimaren ekologia, hola deitzen da liburu bat, ez? Uh-huh. Arimak nola ulertzen duen, eta berakaren dut, daukagu hemen esku bat, eta gu esan dezakegu esku hau fun bost behatz dituela, edo esan dezakegu esku hau laurrela zinotatik osatzen dela. Osa, nola ikusten duzu zu errealitatea? Entitateekin bezala, osea, gauzak osatzen dira jendarekin edo errelazioak ikusten ditugu, nola pentsatzen ditugu errelazio guztiak. Osea, pentsamendu sistemikoa, Ludwig von Bertalanffy sortu egin zuena 1910 urtean edo horrela, hori, garatu egiten da zibernetika kontekstuan, bai gizazientziarako eta bai gizazientza eta bai, osea, soziologi gizazintzerako eta baita sistema biologikoetan, ez? Osea, ze nolako relazioak egiten dira eta ze ingurunean parte hartzen duen, ez? Eta lehengo irudiak ikusen ditugun bezala, ze nolako influentzia dago ingurunea sistemarekin. Osea, sistema ez trivial bat beti hartzen du kontutan ingurunea. Ingurune barik ez dago sistemarik. Eta sistema azkenean da diferentzia hori, ingurunea. Eta hori oso idei interesgarria da gizazientzientzako. Eta gustatuko litzake orain bai, hau pizka bat ilustratzeko bideo zatitxo bat jartzea, dago pelikula bat oso polita, batez Batesoren alaba egin zuena, eta dago justo episodio bat edo atal bat kibernetikari buruz. Eta, bueno, ba, ikusten badu. Ikus dezagun. He is one of the founders of this whole school of systems thinking, together with Norbert Wiener and Margaret Mead and John von Neumann and a lot of other scientists. It was sort of delightful because it was a sense of a bunch of personalities who had a new tool in common, and they were coming from all sorts of disciplines. And that was one of the great attractions. This is one of the few cases where interdisciplinary approach really, really was real and really paid off.
How can you imagine them even being in the same room having a conversation? I think probably a lot of arguments. What came of that group was the trunk of the tree that became computers and the internet and everything else. Cybernetics was a science developed to describe processes taking place in complex systems, interactions, organization, communication, control. What's happening? How are the different parts of a system connecting to each other? And it's partly the realization that you have a system, and when you poke it here instead of something happening there, it happens that way, or in a barely recognizable dimension. And that's because it's a very complex system, which has feedbacks and all these things in it. But the complexity is going to continually baffle you until you just really engage. And what you engage with is cybernetic understanding. Ba, bai, oso interesgarria, gutzazu. Ba, pixkat urrengo galdera izango litzateke, bueno, azkenean guzti hau, ba, gerra hotzaren garaian, ematen dela, ez, edo bi bloke, ez, mundua bi bloketan banatzen zen garaian honetan. Zuk esango zenuke, honek nola eragiten dio, ez, edo nola determinatzen du, horko eztabaida, horko giroa, edo historikoki ikusita, ze posizio hartzen dute teoria hauekiko bi bloke hauek, edo zer da bilo hor, zer baldin da. Bai, galdera oso interesgarria da. Zeratik da, hau da, zibernetikaren ilun aldea. Zeratik, oza, neri, hori, ikusi dugun bideon bezala, ez? Hortze dago bai Hanson Fosta, eta pentsaten dut, bueno, hemen pentsakera berri bat hasi da. Hasi gaitez, ja, behingoz, sistemikoki pentsatzen, relazioak pentsatzen, prozesuak ulertzen, ez bakarrik kausal, linear pentsakera hori. Transformatuko dugu zientzia. Elkarrizketak egingo ditugu natur zientzia eta soziologia. Azken finean, dana berea da, kontutan hartuko dugu ingurunea, printzipio bezala. Desordena, entropia, kaosa, gauza pilo berri batzuk, filosofiarako baita, epistemologiarako, eta oso garrantzitsuak zirela. Eta gero daukazu beste eszenario bat, superiluna, eta dela, ba, klaro, oza, teknologikoki begiraz, zibernetika bigarren guda mundia langaratu zen. Norbert Wiener, bigarren gerra mundialan estatu batuetako indar armatuentzako lan egin zuen, eta hori feedback sistema hori makinen deskubrimento batetik zetorren prediktor deitzen dala, ez? Osa, bera eraiki zuen sistema bat edo makina bat, etzaileen erazoi bibilbidea detektatzeko, ez? Hori da, detektatzeko. Abioiena, ez? Abioien. Hori da. Bigarren gerra mundialen inguruan. Eta hortik, ba bere matematika sistemarekin, prediktor makina horretatik, Ruckkopplung, hori, feedback sistema hori aurkitzen da, ez? Hori Norbert Wiener. Gero, hori, Norbert Wiener zala, hori, feedback sistema horren sortu egin zuena, edo gero Claude Fonchenon, ez dut bere buruz hitz egin igual geroago, baina Claude Fonchenon izan zen informazioaren teoriaren oinarria jarri izan zutena. Ez zer da informazioa? Informazioa ez da materia, ez da energia, nola neurtzen da informazioa? Eta berak bai lan egin zuen, bigarren gerra mundialan, inglesentzako kriptoanalisiarekin, ez? Alantunirekin bebai lan egin zuten batera, eta gero ja adibidez John von Neumann, beste bat jolas teoriaren oinarria jarri zutena, bera ja gerra hotzan, ze gerra hotzen zan ja jarraipena, osea bigarren gerra mundial teknologikoki eraiki sortu zen ba jarraipena eta hori John von Neumann Manhattan proiektu barruan lan egin zuen, ez?
arma nuklearren inguruan, sakon-sakon. Eta kibernetika teknologi punta izan zen gerra gutxerako. Gero, Sovietar Batasun aldetik, esango nahi dut, Macy konferentziak finantziatutako eta zuzendaritzako bilerak eta antolakuntza oso argi izan, zan aliado blokea garaitu eta apoiatu zuten. Eta gero, beste alde batetik, Sovietar Batasunen aldetik, nik esate ezaguna oso ezagutzen historia, baina anekdota daukat bai kontatzeko, irakurri nuen lehenengo liburua filosofia eta kibernetikari buruz, izan zen Berlinen erosi nuen liburu dendazar baten liburu bat, eta zen DDR-en, Alemanian argitaratu zen liburu bat filosofia klasentzako. Eta hor, oso interesgarria da, zen urritan, Marxen materialismo dialektikoa, energia printzipio berriekin saiatzen direla onartzen, baina oso interesgarria nadala, zen programa bat zela, DDR-en formazio eskoletan eta unibertsitatean, eta ez bakarrik teknika fakultatetan, baizik eta gizarte sozialetan eta ekonomian. Osa, zan, gauza oso garrantzitsu bat, printzipio bat, garatzeko ekonomia nazionala organizazio printzipioak ikasten zuten. Adibidez, esaten da, ez, Allendek garatu zuela, ez, nolabaiteko zibernetika komunista bat, edo, bueno, o alternatibo bat, baina guk gehiegi ikasi ez duguna kontu, zein desberdintasun txertatzen dute, edo zein dira nabardurak, edo badago nabardurarik ulermenean, edo marza ipatu duzu, o... Ez, azken finean printzipioa dira. Kibernetikaren printzipioak ikusi dugu intzasuntzi horretan. Eta Heinz von Foster, tituloa eman zuena causal circular, azo, causalitate zirkularra, berak dauka liburu oso politikoa daitzen dela kibernetik, zibernetikaren etika. Zasan gure dut, parte hartzen duten elementu guztiak balio berdina dira. Osa, Sloterdijk adibidez dauka liburutxo bat, daz, en el mismo barco, intzasuntzi barruan, eta zentzu horrean bebai. Osa, danok gaude hemen, gauza berean, eta danok gara responsables. Danok daukagu bere gure beharra zentzunetan. Ez dago nagusirik kanpoan dagoela. Sistemak itziak dira, eta danok gara parte. Eta zentzu horretan adibidez, stand for bear, irudi lehenengo irudian geratzen da, bera izan parte arte zuen, eta bera adibidez management. Inguruan management, oza, organizazio printzipio horretan garatu egin zuen, eta Stanfordea izan zen Allende formatu egin zuena zibernetika printzipioekin ekonomia nazional bat garatzea. Eta nik ez oso ondo ezagutzen, baina badirudi kanpotik, estatu batuak eta aliatuak guda teknologia oso azkar garatu zutela, eta beste sozialista, komunista, sistema bat, organizazio internoa ekonomia nazional baten garatzeko instrumento bat zela. Ez? Bale, salto egin dezagun pixkat berriro ere filosofiara, zure esparrua baita ere. Azaletik ikusita, animaliak eta makinak, ez, badago la termino filosofikoetan interes ba bezala, ez, nolabait gure bestekotasuna edo alteritatea markatzen duten bi mutur horiek ikertzeko, ez, tibernetikaren ikerketan edo zera hortan, ez. Gero, irulo egarren amarkadan, pixkat, hemendik geratu horreta, horako giza konportamendua ikertze duten egitasunak nolabaiteko loraldi bat ezagutzen dute baita, ez. Ez da egit inglesez behavior studies edo delakoak, ez? Hau guzti hau, ze lotura dauka zibernetikarekin edo badauka edo nuko katko zen nuke zuk? Nik esango nuke, lehenengoz, zibernetikaren basea da, ezagutzen duena hori zirkulari ideia hori, eta baita nola sistema bat konportatzen den. Jokaera, ez? Sistema baten portaera. Eta behavior teoriak dira oso konduktistak, ez?
Eta hori da, osea, konduktismo sistema hori da linear struktura hori ikusi duguna irudietan. Osea, zergaiti bat, kauza bat, eta estimulo bat. Estimulo response, ez? Eta modelo hori da, batez ere, zibernetika zuntzitu egin nahi duena. Osea, ba, eta ikusi, eta klaro, topatzen ditu, komunikazio erlazioak alteritatea, esangura dau, pertsona eta animaliak, osea, distantzia hori zuntzitzea, baina ez konduktismo eskema batetik. Ja. Baizik, vale. Erlazioak desberdina dira, ez? Eta zen olako modelo besteak hartzen dituzi, hibridoak, ez? Eta Donna Haraway adibidez, da bai, adibidez bat, bere Cyborg Manifest, claro. La hibrido modelo hori, zirkular, logika batetik hartzen duena, baina ez konduktismo batetik. Vale. Eta bakarrik konportamenduan aurritzen, Paulo bezala. Heinz Hosmost adibidez, asko Piaget irakurtzen du. Ez? Beste korronte batzuk. Eta Donna Harawayen manifesto, zibor manifestoa, doia lekurretan, osea, generoa, klasen desberdintasun kanpotik ulertzea, ez? Osea, azkenean, feminismo tekstu bada, esaten, bueno, zen olako generoa dauka cyborg. Eta dauka cyborg, genero bat ez dela klasifikatzen ez da pertsona, edo animalia, edo lorea, edo harria. Baizik eta klase desberdina eta desberdina, osea, hori... Finasketa bat, ez? Ensamblaje bat, edo... Hori, ensambletz edo hibrido horretatik genero bati buruz hori da diskusioa, ez? Eta gero beste gauza bala, oso ados nago, osea, zibernetika printzipioren helburu, bueno, helburua edo ideia edo konsekuentzia hobeto esan da alteritate ideia horrekin, bueno, apurtu edo eztabaidan jartzea. Eta ez bakarrik alteritatea gizakiak eta animaliak, baizik eta ingurua. Jainkoa eta gizakia. Luhmann adibidez, sistema teoriko arloan asko zibernetika printzipioak gizartean aplikatu zuen sistema teorikoki, eta berak esaten du, bueno, sistema osatzen da komunikazio. Osa, komunikazioak osatzen du sistemak, baina ez pertsonak. Ze pertsonai buruz azten bagara hitz egiten, hitz egin behar dugu bebai alteritate problema horrekin. Baina alteritatea ez da problema bat zibernetikarako. Ze zibernetika komunikazioa hartzen du. Ni nola komunikatzen naiz nire inguruarekin. Ez? Eta no, Heinz von Foster kritika egiten duela da, gure harremana ingurunarekin harreman trivial bada. Eta hori problema bada. Osea, nola gu konportatzen garen? Adibidez, nekazaritzarekin, ez? Osea, edo lurra. Ni nahi ditut tomate batzuk eta hartzen dut, osea, lurra, nire harremana lurrarekin trivial bezalakoa da, ez? Kauza efekto. Eta landu egin behar dugu epistemologia hori aldatzea. Eta sistemikoki pentsaten eta ingurugunea gure parte bezala bai onartzen, ez? Eta hibrido klasnio baten. Permakultura, ez? Bueno, a ber, pixkat olokortasunera itzuliz, ez, batez ere ari galako termino oso, bueno, oso gauza ezberdinetaz hitz egiten, eta nik uste dut, bai. Hitz egiten denean, batzutan valiente egeak, ea, bueno, bitxen eskazetari papera hau hartzen duguna, gau zera relatikoki, baina bai, egia dela, zibernetikaren barruan, bueno, imaginatzen dut baita ere, korrente ezberdinak egongo direla, eta austura, eta ez da baita egongo zirela, ez? Aipatu itzazketzu pixkat horre egon daitezken lanildo ezberdinak, edo sortu ziren zerak, edo zei ditzen zuen. Bai, oza, izan da, oza, zibernetikaren historia behar oso laburra da, zango nuke. Sortu zenean, bueno, Macy konferentzia horretan, zan disiplina asko topatu egin ziren, eta hortik garatzen dira, bari, gizaburuaren ikerketa, oza, epistemologia barruan, daukagu betzan, management inguruan,
bai? Stanford bea. Stanford bio izango litzateke, osea, ingelesa bat eta bera formatu egin zuen, osea, bera joan zen Txilera, Salvador, bueno, Allendekin Ziberzin proiektu hori garatzea. Baina gauza da, bera hartu zituen zibernetika printzipioak management inguruan eta ekonomia inguruan eta ekonomienan nazionala garatzeko. Gero pedagogikan inguruan bebai sortu zen 1970ean. Gero oso garrantzitsua da, ez dutela, bueno, garrantzitsua da Maturana eta Varela, txilenarrak, ez? 1970ean, ba, biologiko prozesuei kibernetika printzipioaren oinarrien aletik hasi esaldu egin zutela eta autopoiesis tesia bebai garatu zutela, ez? Ba, gizakia bizitza generatibo indar bat da, bera bakarri generatzen dena, ez? Osea, bizitza ez da kanpotik azaltzen, ez dago kanpotik ez dator. Osea, evoluzioaren arrazoia printzipio immanente bat da, ez? Eta gero soziologian aldean gizarte mailan Niklas Luhmann oso papel importantea bebai azaldu zuen gizartea zibernetika printzipioen oinarriz, ez? Ba, nola bai konportatzen da gizartea. Eta gero hori garatu egin zan, deitzen dela zibernetika bigarren orde, osea zibernetika segundo orden, zibernetika bigarren ordekoa. Izango itzule ingo nuke, ez? Eta hoiek ba epistemologia filosofiko esparru hori garatzen da. Eta gero 80 hamarkadan dagore, osea, Alemanian egon da diskusio asko, sistem teorikoki soziologia eta kritika soziologian artean, eta horretik aurrez, 80 hamarkadean, bueno, daukagu zibernetika ilun hau dela kontrola eta diskurso hori, ez? Baina hori, zibernetika produktibo disiplina hori. Agortu egin da. Marka darte lagretun da. Eta orain hitz egiten dena, bueno, bada, bakarrik idazten da kritika bezala, ez? Ze bueno, bizitzen gara bai, zibernetikaren parte iluna. Realizazio ilunean, ez? Zer, nuker, nolabait, kapitalismoa baukala garai gaitasun hori, ez? Ametzik zera dena bilakatzeko alako amets gaizto, ez? Bueno, beste eztabaida batzu dira. Hala ere zure esposizioan igual azken galdera horrenean igual falta mutatzen dut artera edo literaturara saltoa, ez? Gutxienez zientzietan nahiko profanoa ganenentzako bai, bueno, zientzia fikzioa izan da, ez beti zibernetikarako zera, ez? Ez dakit. William Gibson o esea, ez, badago. Harreman hori ere, nik gustu badala fertila, ez, neurri batean. Edo... Bai. Bai. Eta oso punk baita, ez? Osea, bai. Baita, kontutan hartu behar da, zenolako estiloan bebai garatu dela literatura korrente hori, ez? Eta gero baita, oso garrantzitsua izan da, ze zibernetika da, artean inguruan, estetika generatiboa deitzen dela, ez? Osea, prozesu generatibo autopoiezientzako zibernetika oso gauza garrantzitsu bat izan zen. Ez zerbait erai, adibidez eta baita fluxus, mugimendua musikan, lupekin asko lan egin zutela, bina baita akzionismus, osea, performance mundu horretan hasia ziren zibernetika zen, wow, ba, disiplina bat, edo hibrido bat, edo sinkretismo mohintu bat, ez? Zientzia fikzioaren inguruan, bueno, zientzia fikzioa beti da zientziaren atal bat edo momentu bat, ez? Azkenean, zientzia arduratzen da oraindik ez diren, existitzen ez diren gauzarekin. Osa, zientzia hasieran beti da fikzio, osa, fikzioa indarrazko dauka eta parte oso garrantzitsua da prozesu zientifikoetan. Eta gero oso interesgarria da zentzu horretan baita ze nolako egintasuna dauka fikzioa kibernetikarako.
Ez, ze ikusten badituzu pizkat biografiak eta parte hartu zituna San Jason Fosta, Standard Bear, Norbert Wiener, ziren jente oso kreatiboa. Eta gero baita dauka, oza, Norbert Wiener idatzi zuen liburu bat dela Jangoikoa eta Golem. Hori, gizakiaren kapazitatea zerbait sortzea. Claro, zeurak eukan, hori, fikzioa edo helburua adimen artifiziala sortzea, ez? Eta liburu horretan hitz egiten du zenolako baita peligroak dauden gizakia ba, asmo prometeiko horrekin hori, sortzeko arima hori ba, baita bere arriskuak dituela, ez? Baina dauka komponente oso kreatibo bat kibernetika barruan, bai, ze hori, azkenean, bari, zientzia razionalaren muga horiek zuntzitzea ba, perseitzen du edo, ja. Bueno, ba, nik pixka ja bukatzen joateko, eta igual entzulen galderak uste batzu balda baduzkagula bitzak. Pasa horretik, igual, ba hori, ba, pixka bueno, galdera nahiko ohikoa izango litzatekena, edo bueno, pixka ja abiatu duzu nola dit erantzuna, izango litzateke azkenean, ez, jaitzein dugu alde ilun horretaz, ez, bizitzen ari garen itzal ilun horretaz, baina bai, nolabai mundu digitalaren, ez, edo teoria guztiak, ez, eta orduan ez dakit, ibilbide honen irakaspena, edo irakurketa zein izan daiteke, ez, edo ez dakit, igual berriro... Bai, aber, nik uste dut azken finean, aber, zibernetika ez da disiplina kritiko bat. Zazkenean sistema itxiak dara, ez dago kanpotik, ez dago kanpoa, ez dago kanpoko posiziorik. Ez? Eta hori izan zen eztabaida garrantzitsu bat Alemanian egon zela, hori, sistem teorikoak eta kritika eskolan artean. Zibernetika eta digital mundua oso lotuta daude, azkenean digital teknologia eta komunikazioa kibernetika printzipioetan oinarritzen da. Ze ez da bakarrik kodea, oza, bat zero, baizik eta nola, oza, hizkuntza bat eraiki behar duzu transkripzioak egiteko, ez? Oza, alde batetik beste da, oza, kodeak transkripziora heltzeko. Ni zibernetitake, oza, nik uste dut bizi garela momentu baten zibernetikaren oinarrituta dagoen teknologia batekin, baina humanismo edo antropozentrismo ero baten. Esanguro dut, oza, zibernetikaren printzipioa da ingurunea, dala faktore bat, parte hartzen duena, da zu ez daukazu kontrola teknologiarekin, baizik eta zu parte bat zara, sistema baten barruan, eta prozesuak neurtzen dituela, ez? Eta gu pentsatzen dugu beste era baten. Osa, gu pentsatzen dugu oraindik trivial makina bat bezala. Eta horrek ez du funtzionatzen. Ja, eta azkenean horrekin heldugoko gara momentu baten ba makinak edo sistemak geure izaera kontrolatuko dutena. Pentsa pixka pentsatzen, ez da pentsalari bat digitalizazioari buruz pentsatu zuena, baina Deleuzen azkenetako testu bat, ez? Social control, ez? Edo Deleuzen control ideia hori, ez? Ez dela guztiak metraletatekin kontrolatu dago, baizik da, bai, autopistaren ideia hori, ez? Ba, autopista bat azkenean sartzen du kontrol zarrera batzuk edo zera batzuk, eta, bueno, albiretzen du nola baiteko askatasun mugatu bat, ez? Da, gero eta gehiago, ba, olako determinazio
sistema bat, ez da, eraikitzea, ez da. Claro. Era hortan... Ja, ikusi dezakegu, baina hori da lehen esango dugun, esan dugun bezala, ikusi dezakegu perspektibarretik, edo ikusi dezakegu baita agenderen proiektu perspektibatik. Edo ikusi dezakegu baita autogestio gaztetxe baten ikuspuntutik. Ja? Osa, printzipioak dira. Nola erabiltzen ditugun? Baina adibidez, eta gero beste puntu bat, bazegoen baita elkarrizketa bat Sloterderekin esaten zuela orain, bari, pandemiari buruz, eta ekologiaren krisiaren buruz, eta zaki zer, ba, eta hori kontutan hartzen zibernetikarako oso garrantzitsua da. Gure aurrean ditugun arazoak, oza, arazoen dimentsioa oso oso handia da. Eta berak esaten du, ba, gizakiak ez garela, ez daukagula kapatzitaterik arazoiek bari, soluzio bat topatzeko, baizik eta sistemikoki pentsatu behar dugula. Osea, realitatea komplexua baldin bada sistemikoki pentsatu behar duzu. Bueno, pentsatu behar duzu, ez duzu pentsatu behar, rola, baina hori da... Bale, ba, Arantzazu, eskerrik asko, eta irutzei zu ondo jutea galderetara, ber pixkat, zeuze topatzen dugun ariren bat jarraitzeko, ola, ez dakit, eh? Komentarioak ikusten ditut, galderaren bate bai, baino galderak, eskerrik asko, ez da izan, a ber, erderaz da, galdera, Jaime del Orrio, galdetzen du, ¿qué diferencia existe entre la visión de inteligencia que ofrece la inteligencia artificial y la cibernética? Bueno, erderaz euskeraz erantzuko dut. Está bien. Bueno, oso interesgarria da. Ni ez dut asko sakondu inteligentzia artifizialen, oza, adimen artifizialaren inguruan, baina Alan Turing makina hartuko dugu adibidez, ez? Osea, badago test hori ordenagailua ez duela, osea, ezagutzen ez dakit ezagutzen duzuen test hori, baina dago gela bat eta gela baten dago pertsona bat eta beste gela baten dago ordenadore bat, ez? Eta, bueno, gauza da, esperimentu horretan, gizakiak, pertsona, ez duela desberdintzen, bera, makina batekin, ordenadore batekin, edo pertsona batekin hitz egiten ari darela. Komunikazio. Ah, bai. Eta, esan gura dut, inteligentzia artifiziala, azken finean, nire ikuspuntutik da, como el punto ciego del conocimiento. O sea, en el punto ciego del conocimiento, elkartzen gara, la inteligencia, la conciencia humana y la inteligencia artificial. O sea, inteligencia artificial alde batetik daukazu dice learn process, o sea, ikasketa, ikasteko prozesua, adibidez, Google da base de datos, o sea, inteligencia artificialerekin ikasten duela egun osoan. Ya, cuanto más errores metes, más aprende, ¿es? O sea, haunditu egiten da interakzio horrekin ingurunearekin. Baina tabakelarako ez dakit bibliotekak baldin badauka zuen liburutegi bat, baina liburutegi baten base de datos ez da... Mediateka hori ez da handitzen, oza, ez da angura dut, da mugitua, oza, murriztuta dago, ez, limitatu dago. Base de datos bezala. Oza, ez angura dut, inteligentzia artifiziala ikasten du, gu bezala. Ja? Baina nola ikasten du? Dana ez dakielako. Eta hori da kontzeptu bat epistemologian eta Niklas Luhmann horri buruz hitz egiten duela, no? El punto ciego del conocimiento. Yo no sé que no sé. Eta horrezegatik hitz egiten zurekin. Horrezegatik interakzioz harremanetan sartzen gara bestearekin. Eta punto ziego hori gure konsientzian da el black box makinarena. Ez? Osa, ni zentzu horretatik paralelismoak egingo nuke, ez?
badaudela gauza asko que nos asemejan, zentzu horretan, estrukturan. Baina gero badago inteligentzia artifizialen inguruan ikerketa zehatzaga da daude, en simulación de neuron, ez dakit. Baina hortan galtzen naiz, zeni sistemikoki lan egiten dut eta esparru hori interesatzen zaitu. Vale, ba, Maria Posek ere animatzen gaitu jarraitzera, baina galderarik ez diot topatzen, komentarioak bai, baina... Bueno, Jaime del Riosek orain aipatzen du, bueno, euskera ondo ari dela jarraitzen gure elkarrizketa, eta xehetasun bezala esaten du garrantzitsua dela James von Foster Wittgensteinen iloba zela. Ez dakit. No, barkatu? Jaime von Foster Wittgensteinen iloba zela. Ez dakit zerekin, o ez dakit hola dan, edo... Ok. Linguistikara saltoa egin nahi behar zu, edo... Linguistikaren saltoa, ze esparrutik. Bueno, linguistikaren saltoa da baita matematika salto bat. Heinz von Foster interes asko zeukan, eta baita Niklas Luhmann, hori, azken finean da la cibernetika de segundo orden, ez? Kibernetika bigarren ordekoa. Eta linguistikaren saltoa da paradojak. Matematikako paradojak baita, ez? Ni gezurtzaile bat naiz. Zer da egia edo gezurra? Paradoja bat. Eta sistema zirkularrak ja dira matematikoki baita estruktura paradojikoak. Ez? Eta Heinz von Foster esaten du, bueno, eta lantu esaten du, bale, paradoja bat da linguistikaren zako, matematikaren zako, logikan zako, baina funtzionatzen du. Ez? Eta oso interesgarria da, ze azkenean, zentzu horretan, lehen hitz egin dugu, bi balioko sistemak. Ja? Eta hori zan, printzipio logiko bat, logika aristotelikaren printzipio bat. Zain, oza, izan edo ez izan. Oza, daude printzipio bai, ala ez. Baina hirugarren printzipio bat, bitartean, ez dago, ez du balio. Paradojikoa da. Eta zibernetika, zentzu horretan, lotura handi da dauka Delezekin, ze dira autoreak prozesuak ikarketzen dituela, eta prozesuak ez dira balio bai edo ez, baizik eta hibridoak dira bai, ez? Paradojikoak bai dira. Eta zibernetika epistemologia bat eskaintzen du prozesu goiek be nabatzenko. Eta ez esateko paradoja bat da eta kanpora. Oso ondo. Ba, ez dakit, badirudiz da hola galdera gehiago, nigatik gustora gelditu naiz, eskerrak eman nahi dizkitzut, berriro, anantzazu, konbertsazio interesgarria, eta nolabait gaian sakontzeko gogoa ere pizten du, holako feedback batek, oseak... Bai, eskerrak zuei. Jarraituko dugu berriketan, eta ez dakit. Pena da, erakusketa ikustera etzerela etorriko ez dute, ez? Abuztuak goita iru arte. Noiz arte dago? Abuztuak goita iru. Bueno. Ba, igual baiz, Euskal Herriera noa abuztuan, egun batzuk, azik igual ikustera. Bueno, ba, bueno, plazerra izango da alaba da erakusketa. Eta joango gara hitz egiten. Osa, publikoari da okionez hori, pixkaten... Honekin amaitzen dugu online programazio, oza, gutxienez erakusketan hiru loturikoa, bai esan hori erakusketaren itxierarako Diedritzen etorriko dela, izuzen erekin batera txariatu duena, eta berak masterclass bat emango duela, baita ere online ere egingo dugu, eta, bueno, piskate artearen metodologietatik, artearen esparrutik, zehazkiago, gai honei nola gerturatu gatzaizkion baita ere, ez? Igual erakusketa honetan, eta beste hainbat gauzetaz hitz egiteko aukera izango da, orduan, bueno, gonbidatuak zaudete hori abuztuak goita bat izango da, orduan, bueno, badago denbora bitartean uda ere gozatzeko. Osea, que, bueno, ba, mila esker. Zeuri, bebai, mila esker gonbiden benagatik, eta ba, hurrengora arte. Hori da.
Eskerrak emanik erreta peiori ere, hor teknikoki laguntzen egon direla. Eta arretazu, laizter arte, bale? Venga, ba, agur! Bile esker, agur! Agur!